Kaixo, egingo dugu 2021 urteko ohiko deialdian B3 ariketa. Probabilitatea. Esaten digute, izan bitez A, B, C, D, E eta F zorizko esperimentu jakin baten gertaerak. Venga, orduan, A gatalan. Badakigu haren probabilitatea dela 0,5. A bil B 0,7 eta A ebaki B 0,4. Kalkula ezazu B gertatzeko probabilitatea. Hau oso erreza da, bai? Bilduraren probabilitatearen formula erabiliko dugu. Orduan, begira, jartzen dugu hemen A bil Bren probabilitatea izango dela haren probabilitatea gehi Bren probabilitatea ken A ebaki B. Bai, formula hau ezagutzen dugu. Eta orduan zer da egingo duguna? Jarriko ditugu formula honetan ezagutzen ditugun elementuak. Adibidez, A bil Bren probabilitatea 0,7. Haren probabilitatea ezagutzen dugu da 0,5. Beren probabilitatea da ezagutzen ez duguna, baina ebaketarena bai ematen digute dela 0,4. Orduan ikusten duzuen bezala, hemen daukaguna da ekuazio bat ez ezagun bakarrarekin. Orduan egin behar duguna da ebatzi, bai? Hemendik beren probabilitatea bakantzen baldin badugu, ikusiko duzue, beren probabilitatea ematen duela 0,6. Lehenengoa eginda, bagoaz bigarrenarekin. Esaten du, badakigu zeren probabilitatea dela 0,4, derena 0,3 eta C bilderena 0,5. Kalkula ezazu C gertatzeko probabilitatea jakinda D ez dela gertatu. Orduan, baldintzapeko probabilitate bat kalkulatu behar dugu. Zein da baldintza edo ezagutzen dugun gertaera? D ez dela gertatu, hau da, deren kontrakoa. Eta kalkulatu behar dugun probabilitatea da C gertatzeko probabilitatea, beraz, C ona gora doa. Baldintzapeko probabilitateetan egin behar duguna da formula sartu. Orduan, zenbakitzailera joango da C ebaki deren kontrakoaren probabilitatea, zati deren aurkakoaren probabilitatea. Orduan, begira, deren aurkakoaren probabilitatea izan beharko da 0,7. Ematen digu, buruketak esaten digu, deren probabilitatea dela 0,3. Orduan, deren aurkakoa batken 0,3, 0,7. Orduan, badugu hemen izendatzailea jarrita. Orain, zenbakitzailean daukaguna, bai? Zenbakitzailean daukaguna da kenketa bat. C ebaki deren aurkakoa, momentu bat, jarriko dugu hemen bean, C ebaki deren aurkakoa da zeren probabilitatea ken C ebaki D. Bai? Orduan, zer gertatzen da? Begira, nik kenketa hau egiteko bi elementu hauek behar ditut, ezagutu behar ditut. Zeren probabilitatea ezagutzen dut, baina C ebaki derena ez kalkulatu beharra daukat. Ez dago arazorik, zergaitik ze bilduraren probabilitatea ematen didate. Hau da, nik daukat C bilderen probabilitatea, deren probabilitatea eta zerena ere bai. Orduan, ebaketa izango da ekuazio horretan geratuko zaidan ez ezagun bakarra. Bai? Hau da, jarriko dugu hemen C bilde da zeren probabilitatea gehi deren probabilitateaken ebaketa. Momentu bat, horrela. Ordezkatuko ditugu ezagutzen ditugun datuak. C bilde 0,5. Zeren probabilitatea 0,4. Derena 0,3 eta ebaketa da ez ezaguna, baina bakanduko duguna eta kalkulatuko duguna. Bai, hemen ebaketak ematen du 0,2. Momentu bat, bai? Hau da, negatiboan dagoenez, pasatuko genduan ebaketaren probabilitatea beste aldera. Eta orduan, 0,4 gehi 0,3, 0,7, ken 0,5, 0,2, bai? Orduan, orain erabiliko dugu probabilitate hau, hemen goian, hemen txebertan, bale? Egingo dugu zeren probabilitatea dala 0,4 ken 0,2 eta honek ematen du berriro ere 0,2. Beraz, badakigu C ebaki denen kontrakoa dala 0,2. Elementu hau edo balio hau pasatuko dugu onagora, momentutxu bat, 0,2, eta orduan, badaukagu kalkulatuta zeren probabilitatea jakinik D ez dala gertatu. Izango litzateke 0,2 zati 0,7. Honek ematen du bi zazpiren edo bestela 0,28 berrogeta amazazpi. Guazen azkenengo atalarekin urrengo diapositiban. C atalan esaten digute, badakigu eren probabilitatea dela 0,6, F-rena 0,8 eta E eta F gertaerak askeak direla. Kalkula ezazu gertaera bietako bat ere ez gertatzeko probabilitatea. Gertaera bietako bat ere ez gertatzeko probabilitatea adierazten da horrela.
eren aurkakoa, ebaki Fren aurkakoa. Orduan hemen ikusten duzuen bezala, sartu behar ditugu De Morganen legeak, hau izango litzateke, E bil Fren aurkakoa, bai? Eta hau aldi berean badakigu dela batken E bil Fren probabilitatea. Orduan begira, probabilitatea hau kalkulatzen baldin badugu ja eskatzen digutena, bale? Kalkulatu dezakegu. Orduan, jarriko dugu bilduraren probabilitatea. Bilduraren probabilitatea kalkulatzeko, egin beharko genduana, izango litzateke eren probabilitatea gehi Fren probabilitateaken ebaki Fren probabilitatea. Bueno, orduan, hemen eren probabilitatea ezagutzen dugu, Frena ere bai, baina ebaketarena ez dugu ezagutzen. Kalkulatu dezakegu, bai, kasu honetan bai, begira, esaten digute E eta F gertaerak askeak direla. Orokorrean gertatzen dana buruketa mota hauetan izaten da eurek galdetzen digutela E eta F askeak dira edo menpekoak, ez? Askotan galdetzen digute edo bateragarriak edo bateraezinak. Horrelako galderak erantzun behar izaten dugu, baina kasu honetan esaten digute eurek askeak direla. Orduan, askeak baldin badira, nik badakit E ebaki F izango dela eren probabilitatea bider Fren probabilitatea. Hau da, guk erabiltzen dugun formula konprobatzeko askeak diren edo ez. Kasu honetan ez dugu konprobazio hori egin behar. Kasu honetan eurek esaten digute askeak direla. Orduan badakigu, formula hau bete egin behar dela, bale? Ebaki F izango dela eren probabilitatea bider Fren probabilitatea. Orduan horrela kalkulatuko dugu ebaketaren probabilitatea. Bai, orduan, jarriko dugu ebaki F izan beharko dela 0,6 bider 0,8, beraz 0,48. Orduan, orain, ordezkatzen ditugu datuak, eren probabilitatea 0,6 gehi 0,8 ken 0,48, honek ematen du 0,82. Orduan, erabiltzen dugu 0,82 hau hemen goian, eta badaukagu eskatzen diguten probabilitatea 0,08. Eta bukatu dugu.